argazkilaritza tailerrean egon gara. Inoiz baino arrakastatsuagoa izan da aurtengo edizioa. 70 gaztetik gora bildu ziren Bilboko La Bolsa udaltegian argazkilaritzari buruzko azalpen guztiak entzutera. Ordu betez egon ziren bertan. Azalpenen ostean ikasitako guztia praktikan jarri zuten gazteek Bilboko Aldezarreko kaleetatik. Kamera eskuan probak egiten ibili ziren beste ordu betez. Arrapasanken nire lehenengo aldia da, argazkilaritza tailerra aukeratu dut, argazkilaritza asko gustatzen zaidalako, ikasi nahi dudalako. Kaixo, ni argazkilaritza tailerra apuntatu naiz, argazkiak ondo ateratzea ikasteko eta argazkiak ateratzea gustukoa dudalako. Gehien gustatu zaidana, agian zoomaren aukerak izan dira irudiak, nolakoak egin alditugu zoomaren arabera da bat. Argiaren jokoak ikastea oso divertigarria izan da. Azalpenak nola egin argazki politak.